Martxoaren 18a EITB maratoiarekin bat egin nahi dugu miluzeok, sartze aktiboa eta bizipoza aurtengo leloak eta prebentziorako eta osasunean inbertitzeko nahi dugu zuen parte hartzea zuen dirua, eta beraz, gonbidatuta gurekin bat egitea. Bizipoza, badaugu zoberik? Nik uste dute guk emateko ere badaukagula. Bai. Guretzako bai, banatzeko ere bai. Datozela gure lehiakidea! Pasa barrua, ez! Bizipoza, hemen dator, Lur eta Maider, Aritz eta Lier, Jon eta Martin! Bizi berri bizipoza! Artengo leloa, Lur eta Maider! Bizipozarekin, miluzeri eusten? Bai. Bai, ez da? Bueno, posgarren saioa. Asko? Bai. Maider? Bai, enun pentsatzen. Elburu guztia betetzen, itxika. Ze pentsatzen den, Maider, ona iritsitakoan? Heldu bezain pronto. Txera! Bai, Ordan esaten askotan ez da, egun bakoitza opari bada, eta zuen kasuan... Carpe diem. Carpe diem. Ondo, 850 euro, Lur eta Maider, hau badu etzen. Bai, carpe diem ondo, baina diru pizka bat ere. Ondo, pizkanaka. Badau planik, diruak eta gastatzeko? Aurrekoan parranda zentzen duten, orain bi parranda. Bai. Orain pi, karo. Gehiagotzu bai, ez da? Bidaitxoren bat, edo... Bai, holako zezen. Nora, titularren editugu. Hombre, hemendik gertu. Zuk Marokora jo nahi duzu? Bueno, Marokora, pixkat igual gehiago horrezu behar dute, hortarako. Bueno, bidaia garestiana ere ez omen da. Marokorainokoa diot. Baina, gero edukitzeko, zer, Lur, badakigu planak dituzula. Ikasteko eta graduak eta egiteko eta bidaietzeko eta dirutxoa behar da, ez da? Bai. Gira planetarako? Horretarako nago hemen. Ondo, horretarako gauz. Gogoratuko, Lur. Zer ikasi zenuen eta... Kurrikuluma, atera berriz nase. Bai. Ea lana lortu dan, ez? Ikasketa globalak eta gero lankidetza eta nazioarteko lankidetza eta garapena masterra. Eta masterran, herrialderen bat edo bizitatu beharra, eta bertan ikasteko, eta praktikak egiteko, eta diru hori horretarako izango litzateke. Uste dute daukagulaia zentralita zutan, Daukagu zentralita, hori esaten da, ez? Zutan, bai, badaukagu. Maider, zuk berriz? Ze ikasi deten? Kurrikuluma. Soziologia ikasi dut eta master bat egiten nahi naiz, orain. Eta orain lan egiten dut bizikleta ibiltzen umeekin. Agia da. Eta oso pozik. Bai, ez da? Bai. Igual hori izango da azkenean, zure ametsetako lana? Oraintxe bertan, etako perfecto. Ze ondo. Maider Lur, ongietarri, gurera, ia gaur, sortea dauen, hau pasuek. Aritz eta Lier, Gabon. Gabon. Aita semeak miluzen. Bai. Bigarren ez? Bai. Leku hartuta, ez da? Bueno, baitzate posizio bat aldatu dugu. Ez dakite zuen kasuan, aipatu zenuten, Lierrek 18 urteak bete berria dituela. Bai. Eta urteak zenera mazatela etxetik miluzerekin gauero bat egin, eta alako batean joango gara. Miluzera iritsita, bertatik, ze sentsazio, nola bizi duzu hau, barrutik diot? Nitzako da fantasia bat. Ikustotela egunero sofatik eta oine tortiolan, hau, Bakizu, orain, jendeari dela sofatik, zu ikusten? Bai. Txano bero bat, fantasia betetzen ari gara. Ona! Aritzek zer dio? Etorri probatzea, fantasia hori. Bai, ez da? Bai. Bueno, etorri probatzea. Hasierako lotxa eta hori, baina, gero ja aurrea da, ez gustora. Egia da aurrekoan, sokatiran azkenean, Gasteiztarrak sailkatu zirela, baina zuek lanak oso ondo egin da. Bai, bueno. Asmoa gaur finala jokatzea, kaso? Alba da. Bai. Aipatu da hor, familian, laukotean, Australiara bidaia egiteko asmoa. Hori da asmoa hundia dira, baina, bueno. Moetako bat. Gainontzean, erizaina, Bai. Galdaka hone Aritz, ikasle, informatikan Lier, zaletasunei eta dagokien ez? Aritz, natura kontuak aipatu dira hemen? Bueno, bai, enaiz oso fofizan esaten dugu guk. Bai, bueno, gure zure eskolakoak. Hori da. Kirolarekin erotu ez gara egin. Hori da. Eta, bueno, lagunekin on, mendira bueltatxoak, korrika saio txiki bat, bizikletan pixka bat. Epa, kontuz, Kontuz. Fopitik urruntzen ari. Horretikan. Sanoago. Lier zu berriz? Ni, musika guztia eta asko. Zuzara, basu jolean, za? Bai, basu jolea hori da. Eta, ze talderik erromeria? Bai, degot erromeria talde bat, ditzen dela errota. Errota? Bai. 18 urterekin, zabiltza herri pentsatzen dut. Bueno, oin hasi gara oindala gitxi, baina, bueno, deko itxura ona eta oso posik, oso gustora. Ze ondo. Zentralita zutan berriz ere, erromeri taldea kontratatu nahi beren ez da? Ba, iruditzen da, adinoren adala. No, 18 urtaz erromeri taldien, jarraitzaileen egin zebeita hautana azor barriro. Bueno, barkatu, tutore legala ere hemen denez, Aritzek zer dio? Gu gara guraso fans, gu atletik ibiltzen gara. Eta Lier eta pozik, eskal lotxatuta ere bai, Keba, lotxarik ez.
Eta transportista baita ere, oindik logistikan ere, alegia familia guztia implikatzen duen proiektua. Oso ondo, baita Miluze ere, animo, familia. Eskerrik asko. Etorri barri, Jon eta Martin, ze moduz? Ondo, Jon, gogoik. ze leku ederretik zatu ziren? Ondarri bitik. Ondarri bitik, Martin, zer zarie betiko lagunek? Bai, txikitatik. Familiakuek. Txikitatik. Ondo, noren ideia izan, etortzie? Beria. Nire, eske aspaldi lagun bat etorri zen, eta orduan etortzeko gogoak jarri zitzaizkigun, eta horregatik etorri gera. Laguna... Laguna, Ondarri bikare bai, Martxel. Martxel, eta zema saio egin zituen Martxelek? Bi. Orduan gure helburua berari superatzea. Argi eta garbi, Helburua laguna da, aipatu bai. dugu eta laguna Bai. saldu dugu. Bai, ondo. Jon, zer ikasten? Filologia hispanikoa Gasteizen. Eta ze moduz doa? Bigarren urtean nago eta momentu oso gustura. Gasteizen oso girona, ezta? Ba, giro superona. Ondo, Martin, zu? Ni ditut informatika eta klase batzuta ditu du gozi ditu bietani. Benetan? Bai, entera gora ointxe, baina bai. Aiba! Jo, baina enteratu zarete oraintxe, ez zaretelakoa joten edo? Ez duela kontziditzen. Osa, beti ez dugu kointziditzen. Baina, maila berean zaudete? Ez ni lehenengo mailan, baina klase Ni batzuta horretik kointziditzen. Bale, ados, erentziak eta aurreko ikasgaire bat, ondo dago. Oso, ondo. Ametik aurrera, bueno, bat edo besti finala Derbia. egitzi ja badaude, ez? Batera, ja, Ondo, klasikoen ondo. esateko. Martin, zein intentzioarekin zatozte? Zein da helburua? Ba, saiatzea iristea alden luzena eta disfrutatzea. Oso, ondo. Gero nik labur aipamena, bueno, Jon Martin, bertsolariak. Diot, zuek osatzen duzen bikoteak ere omenaldia egin diolako, istripuz. Ondo. Pentsa, beste aldera jarri izan ari da, Martin, Jon, baina ez dira, horrela, Jon, Martin. Oso pozinago, horrelako gauza usatzen dezirtu. Niri bakarrik antza, baina. Ba, zeuri bakarrik, Bai, oski. baina oso ondo da hori, be. Jon eta Martin, ze ondo etorri izana? Ongi etorri, sorte hon? Eskerrik asko. Opa zuek, eta opa zakua ere, gaur, Miluzen, jokoan! 53.000 eta 400 euro. Oi! Barriak ere urten. Bai, bai. Ondo, Nola lotuko ditugu bi herriok, Batetik Altsasu eta bestetik Salou. Ez da giro izango ikasbidaian. Opa, Altsasu, eskerrik asko, uren izateagatik. Jon Martin. Zer, Saloukuek bertakuek, ja, bueno. Gizajoek. Oituta egongo dira Zenbat dagoeneko. bidaltzen ditugun Bai, bertara, ezta? bai. Salou bide batez Euskararen arnazgunetako bat. Salou eure euskararen alde. Ba, Bai, noski. Zer remedio, ez da esango dute. Jon Martin. Jon eta Martin, barkatu, zertan hasi nahi duzu, Ikusi makusi. Ni potokumeak bertsolariaren omenez, ez ikusi makusi zuentzat, Lur eta Maider zertan jarriko ditugu? Potokumeak edo tribuaren berbak? Triboren berba. Oso ondo. Triboaren berbak eurentzat, eta... Ba, bertxotan, gure aita semeak. Vale. Lur eta Maider, triboaren berbak, harri eta lur, akaso, ze harri bitxi eta harriak izango ditugu. Vale. Izpide, animo, hemetxe berbak. Eta guazen, demora, magnetita, Imanarria, azabatxea, ikatzarria, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, aitzurdina, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, arrinabarra, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, leiarra, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, altistea, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, arrinabarra, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, ikatzarria, hori bai, esmeralda, bertistea, marmola, leiarra, magnetita, Imanarria, azabatxea, arbeltza, diamantea, ikatzarria, eta oiotze. Egia da, igual ez duela diamantearen balioa iradokitzen ikatzak. Bai, ondo, ikatzarria. Zuek esan etxean, bai. oparituko dizut ikatzarri bat. Niri bai mesedez. Bai, noski, Nahi pinaka. zunien, Bai, ez da? Nahi zunien. Zu prest. 30 puntu! Lur Maider, urrea balio Hori dute. da. Txirritatxo. Aritz eta lider, basarie noski, familian planak egitekoek horren erakusle hemen zauziela. Bai, ez da. Bai. Holan gabonatarako plana txirritatxok proposatuko Bai? digu. Bai. Gabonetarako. Bueno, gabonetarako ez. Ere bai. Gabonetarako ere bai, Hala. familian egiteko eta berta bar. No. Aritz eta lider. Hartu krispetak sartu.
Karpara. Aurkitu Eserlekua. mundu magiko batean. Zaude. Piztu orduko Fokua. payaso mago ta. Elefanteak. Eldu da gure Zirkua. Euskal Herrian ametsak Egi. bihurtzen diren. Lekua. Lekua. Kontua da, Aritz, gure zirkoan animalirik ez dagoela, Eta hori Iker Galartzak argi esan zuen. 70 puntu bikote, ondo. Akrobaziak. Jon eta Martin, sagardotegira joateko iturari badugu? Batzutan. Bai. Astero eta horrela ez. Ez. Hoeto, ez dago, presupuestoa ez dago. Baina menua bai, hementxe daukagu. Ikusi elementuak, sagardoa, txorizoa, bakailu tortilla, bakailua, txuleta, gazta, membrilloa eta intxaurrak. Txotx, demora, sagardoa, Bat. bakailua, Bost. membrilloa, Zazpi. txorizoa, Bi. txuleta, Bost. bakailu tortilla, Lau. intxaurrak, Zortzi. gazta, Hiru. sagardoa, Bat. bakailua, Lau. membrilloa, Zazpi. txorizoa, Bi. txuleta, Bost. bakailu tortilla, Hiru. intxaurrak, Zortzi. eta gaztaia, Sei. Jo. Aupa! txotx, Erto! Talde lana baina Martin bikain burututa 100 puntu hau pasuek. egia da, afalduta gero, esnaera izaten dela, txirritatxo soinean dara mazula ez da. Baina, bueno, Sagardotegiko menuan nik aldot afalduta gero bebai. bai? Bai. Afalduta gero hori guztiatzen. Afaldu normal Ze sasoia. eta sagardotegiko menu bat, mesedez bakaio arrateko eta txuleta zati bat. Gaur afalduta ez da? Bai, gaur bai. Bai. Zein indarrekin orduan ibintzioa gartu lekua, Aritz eta Lier bestaldean. Elkarlan ona ikusi nahi dugu, Animo, demora. Putzein. Pastela, Pastelan belari, putz, urtegunien kanelari, putz. Bai, hori guztia, bai. bigotea, Bigotie. polizia, Franco. Hitler. Hitler, Eta? diktadorea. Bai, Diktadoria. oso ondo. Ai, Zerbitzen janaria. Jatetxe batean, Jatetxe ez batean. da jatetxe bat. Pastela. Pastillak emoten. Ez. Medikamentua. zinean, Bai. zinean krispeta jaten, Bat da. bat saltzaia eta Saltaia bestia emoten eroslea. Bai, krispetak oso ondo. erosleari. Oso ondo! Orain, noski, jakin nahi dudana da, Lier ze ziren aretora joaten den. Pastillak, baldekada bat. Gozatu pelikula, bai, seguru. Berdin zaizte botatzen duten. Zema kolore. Noski, ba. 60 puntu! Pelikula koloretsua. Zenbat adrenalina eta trazio ikusi duzuta. Bueno, dena dela. Aritz eta Lier hartu lekua, mesedez. Jon eta Martin. Jon Martin, alegia. Zango dut, berri. Hartu lekua, animo, bikote? Aurrena, zai. Bai, Jarbi? Bai. Demora. Bueno, Kuadroa. Nagote. Margot. ondo. Bokat. Ez? Ondo hori da? soka. Zer da hori? Elatu bat. Ez? Datu. Kuadro. Oso ondo ari da. Margot. Ez? Baina zertan ari da gero? Globo bat. Ez? Ezten. Bigarrena, bigarrena. Bigarna? Moto bat gidatu, patinete bat gidatu. Erosten zerbait Bai, erosten. Bueno. bai. Txartelak erosi. Lotu kontzeptua? Txartel Zer erosi. da? Ez. Erosten. Bai. Baina? Beratzen produktuak. Erizaina, ota begiratu. Ez? Bigarrena? Antatzen, bila antatzen. Bai. Zer? Zer dantzatzen? Tangoa. Batera. Baina- Salsa. Ez? Tangoa. Dantatu Elkarrekin bikote. dantatzen. Bai, Dantza bat. Batxata. Bai. Bachata bai. Bai. Batxata Venga, dantatzen. bat. Ondo? Eta? Da. Dena. Elapa.
Oso ondo, Mariz. Kebab. Jate, bai. Da gero erosketa zerrenda be bai. Bai. Batean otako agentea bere agertu zaigu, tramazera bat aldatuta, ezta? Eroskin. Bai, noski. Karroa aparkatu ondo, mesedez. Ariz, nik ikusi dut kebaba sartu zaik gozea, netan. Ariz zara lanean, noiz bai, edo? Claro. Imitziak egiten ditu, primeran, Bakarra, beno baina 20 puntu. Ezkarantza, kebab zaleak. Bai. Bai? Nahiko. Bai, nahiko. Bueno, imintzio zaleak, Ere. orain imintzioa datoz eta. Zuek hartu lekua, Bai. eta gerokoak, Lur eta Maider bestaldean. Interesgarri dator, 3. erronda. Altxasu ere erne noski. Demora! Zete doblatu izara, ilargia, zeze borobila, jan, Bai. Pizza. Ez da pizza. Pastela. Pastela. Egin, Martin. Ono? Taloa, taloa jan, Taloa zer? taloa txistorrakin jan. Taloa zer? Talo, Bigarrena? idatzi, boligrafoa tinta gabe gelditu, idazten egon eta apurtu. Ikatza. Borragoma erabiltzea. Zer da? Zerbait tatxatzea. Kentzea. Ze dirua falsifikantzea. Zer da? Irugarna. Venga, pizza batera. Kartaka jolastea, odola ateratzea, eskua irakurtzea. Bueno, bat da. Eskuerak pitonisa, kartak botatzen, tarota. Bai. Tarota irakurtzen, pitonisa beste. Bai, ondo. Vale. Ia. Txistorra, taloak egin. Bai, bueno. Talo egin, hartu lekue. Loteriarik ez dugu irabaziko, dirua falsifikatu, bueno. Bai, denetik. Hor falta izegun taloak egiteko keinua edo, baina... Ondo, bi asmatu eta 40 puntu, ondo. Asmatzaileak bere zikizin. Eroglifikoak. Platoan dago, eroglio. Benetan? Bai, Lur eta Maider, bagertu gertutik, zeueri begira, Hori da. eroglio, Berne. eta bere zorkuntza lan hautxe, lehenengo eroglifikoa denpora. Nire aitona, Yoga eta yoga. ez, Zen, Vicente. Maizu? Vicente zen. bai, Vicente zen, claro. eroglifikoetan, zein hori zenarena, bi zen, te zen. Vicente zen. Hauek bizirik nahi zuten, ezta? Vicente, zendu gabe. Lur eta Maider, bigarrena denpora. Ezin dut esan didazuna, Leidikatu, irukatu, irudikatu. bai? Katu bereziak ikusten ditugu, Lady Diren buruarekin bi katuak dira, irudikatu. Oso ondo, irudikatu. Esan zero, etxean katuak eta? Ez, Ez, Inork ez du nahi, maskotarik, nahi bai, Bai, gurasoak gero. mezua gurasoei. Hombre, aita askotan esan dizut katu bat hartzeko etxerako, baina, bueno, pues... Telebistatik esan behar. Ai da. Ia horrela betetzen den, Bitartean jaso un puntu oso ondo. Oso ondo! Alex eta Bier, erogiziko pare bat, fresko zegoentzat, eta lehenengoa hausia denpora. Jaurtita daude, Dadoak. bai! Durangoko azoka, da, eroglifikoetan, eta donota pluralean daude, dadoak. Oso ondo. Ondo, solfeoa. Lierrek partiturak irakurri edo belarriz. Belarriz gehiago, baina, bueno, pizkatxo bat badakit. Pizkanaka, bale, ondo. Ibileko zarete Durangoko azokatik, bertakoak izan da? Bai. Bai. Ondo. Diskorik, aurten? Ondino ez. Aritz eta Lier, bigarrena, denpora. Nafarroan dago. Itxikia, Bestera batera. Larri, Ez. Bai? minuskula, Bestera batera. Txikia bestera batera. I gaztea. I aurra. Nafarroan dago, I bera. i laburra. laburra, motza. Motza. Motza, laburra behar genuen, akenduta imotz dago. Egia da guk, motza itxuseari esateko Bai, erabiltzen dugula, eta hau berri polita izango da. Imotz, imotz, hori. Besarkada bat, imotz, jarri guztiei. Eta 50 puntu zuei.
zarete eroglifiko zale? Bueno. Bueno, Imintzioa nahiago. Bai. baina, lehenengo eroglifikoa denpora. Horrela geratu zen. Gutxi gora bera. Bale! Jode! Venga! Martin! Baina marka salia dalako. Ah. Gutxi, marka ikusten dugu, gora, eta bera, zer, ikaratin zara? Zer, Argitasunarekin? Diot, Ondo? eroglifiko zaleak eta ez, pentsada, lehenbizikoa. Ondo. Segundo batean urrengo ere. Askalo? Bota, garri. Ia, bigarrena, denpora. Pertsona horiek ez dira oso, Eskubitarrak. ez? Bakezalea. Ez? Nor da? Fidelak. Bai! Bale! Fidel Castro, el pueblo cubano. Fidelak, oso ondo. Zezala entzun eskuindar deitu diotenik. Erne, Hemen da, bestela dazten, un puntu bikote. Ikusi dugu veteranoak, Fidel, pentsa, migiluze veteranoenei deia oraintxe edo eurei elkartasuna adierazi, EITB maratoiak aurten alaxe egingo baitu, badakizue, bizi bedi, bizi poza lelopean, zahartze aktiboaren, zahartze osasuntxoaren aldeko kanpaina egingo dugu. Oso ondo. Diru bilketa ere bai. Oso garrantzitsua da, Eski ba. Gizartie, bueno, mendebaldeko gizartie gero eta zarrogu ez, eta ja, osasuntxu iristema gara, eta gauza asko eskaintzeko gainera, Aktibo, nahi zaitu zegu urtetan, beraz, txalo eroa denei, eta egin zuen ekarpenak. Egon dizuela. Eta hori esan da, Lur eta Maider, iraultza egiteko prest. Beti. Ondo, komodeina lortzea litzateke hori noski. Lehenbiziko esku hause. Pertsona bat, bi aurpegi. Nola du izena Maia Erlearen lagun minak? Sunny, Tapi, Willy, Millie. Willy. Bai, Ai, Erlea baita ere. Maia eta Willy bai. Bokalak? Ah. Entzun hau. Ene maitea nauzu, bihotzetik desterratu. Nola jakin duzu, hainbeste zaitu amaitatu. Eta nire modiot, oso polita. Ze musikarriena da, entzun berri duguna bestia? Iñaki Izmendi, Urko, Imanol, Xabier Lete. Iñaki Izmendi. Oso Zea gotxa, Bokala? I. Eskatu nahi duzue? Bez, jarritzego. Zein euskal artistarena da irudiko eraikuntza hutsa? Eskultura? Teizarena, Txilidarena, Koldobika Jauregirena edo Mentxu Galena? Bai? Zer? Bai, txillida. Oteiza. Gutxunearen maizu bat, Bokala? Nio? Ez du itxura txarrik hartu horrek? Aukera badago, saiatzeko? Aurrera? Itxoine? Bai? Parrandan ateratzen denean, ederra etxera iristean, ez dakit. Pizti. Piztia. Osatu egin dute? Bai. Ederra atera eta piztia izugi. Segi. Bale, Aritz eta Lier, komodina eskuratuta, oso ondo, abiatuko zarete bigarrenetik, zein taldetakoa zara? Zen nazioarteko ekimenetako kideak atxilotu zeituen Israelek, askatasunaren flotilla, Gaza Freedom, Free Palestine, Global Sumut Flotilla. Global Sumut Flotilla. Bokala? A. Adimentzu dator, adi entzun. Wow. Noren abestia moldatu digu adimentzuk. Akelarre, EH Sukarra, Niko Txart, Zutagar. Niko Txart. Izan gira Euskal Herri rock and roll. Gaindi ez dina, bertxioa. Bigote, bokala?
Eta aurrera, Aritz eta Lier. Nor da Gipuzkoako aldun nagusia? Elisabet Etxanobe, Eider Mendoza, Markel Olano, Maider Etxebarria. Eider Mendoza. Hala da. Oso ondo. Beste bokal bat, bikote. I. Aurrera, saiakera, aurrera. Jarraitu. Entzun adi. Zenbat aldiz, errepikatzen da korrika, hitza entzun dugun zatian. 8. Baxu jolearne, Tun. Bokala? O. Kafea. Ze taldetakoa zara? Apar. Kafe apar askorekin, ala, gutxirekin. Bai edo ez? Ez. Oindikan ez. Benga azkena. Zei zendu eraztunen jauna sagako izaki honek. Gollum, Pipin, Bilbo, Sam. Gollum. Hone komodeina bezala. Beretza nahi luke, noski. Bokala? U. Eta saiakera egin beharko genuke? Ze taldetakoa zara? Kafea apar askorekin, ala gutxirekin gustatzen zainetakoa. Bai! Hatxe Gollum! Komodeinari helduta. Eta? Ze talde? Ze taldea? Nik utxa. Nepu bai. Bueno, Barrik ez, nik apargitxigan. Bai, Utxa. ondo. Jon Martin, kafezaleak? Bai. Ondo. Nola hartze duzu zuek? Zer? Utxa, ebakia? Beilisakin bat. Eta gero, klasera, noski. Gozen komoinaren bila. Oso da, Dardar bat sumatu dut boltsikoan. Nor da irudian agertzen den idazlea? Danele Sarriugarte, Katxali Miner, Aleina Agirre edo Jasone Osoro? Jasone Osoro. Katxali Miner. Daniele Sarriugarte. Danele, Danele, oso ondo. Bokala? A. Ja ba. Moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème. Zein musikarirena da entzun berri duguna bestia? Il Divo, Serge Gainsbourg, Charles Aznavour edo Georgie Dan. Maixu handia. Bai? Zu ezarete, Jon Martin? Bota aukera bat. Serge Gainsbourg. Il Divo? Il Divo. Charles Aznavour. Bai, ze Georgie Dan. Ego geldoa, ezta? Bokala? I. Jon Martin. Nola deitzen zaio argazkiko jaiste teknikari? Rapela, flagina, toe hooka edo breathina? Rapela. Ondo. Bokala? E. Aurrera? Gizu egin. Ikote? Beste bat. Oazema. Bai. Ze titulu du entzun berri dugun Belakoren abestiak? Haunted House, Molly and Pete, Zaldi Baltza edo Eurie? Molly and Pete. Ondo. Bokala? Jon Martin? Dardar bat sumatu dut poltsikoan. Gabonak ate joka daudela konturatu naizen momentuan. Zuzena da? Oso no, komoina! Eta markagailuetara goaz zuzenean, 280 puntu momentuz! Gaztaizen 280 eta 2 komodin, Durangon, 320 eta komodina Hondarribian. Zein da zuzena erabaki horra izango den? Gure proba? Lur eta Maider, sare barik. Lehenengo errondan, munduko noblezia edo agintaritza tituluak dira.
Emirra, Sukrana, Txarra, Kanana, Emperatriza, Sumerioa, Erregina, Faraoia, Sultana, Kana, Artxidukea. Txarra. Eslaviar herrietan ezaguna. Emirra. Herri musulmanetan. Sultana. Herri islamiar batzuetan erabilitako titulua, bai. Erregina. Herrialde askotan, emakumezko monarka. Artxidukea. Europar noblezia titulua hau. Emperatriza. Sí, esaterako. Faraoia. Egipton. Antzinako Egipton, Aritz eta Lier azkena. Komodina. Ze noblezia duen komodina. Noski ba. Kana! Mongolierak! Eta handa horretan marpuntu. Aritz eta Lierren markagailu bat. Aritz eta Lier bazeuek hasi erantzuten da bigarren errondan, baieztapen zuzenak dira. Altzaga Gipuzkoan egotea, Gares Nafarroan, Ekora Araban, Lehintz Gatzaga Araban, Bedia Bizkaian, Muskildi Zuberoan, Hiriburu Lapurdin, Galdames Nafarroan, Iutxi Nafarroa berean, Izpaster Lapurdin, Abadiño Bizkaian. Abadiño Bizkaian. Durangaldean. Gares Nafarroa. Noski ba. Iruñeko merindadean. Lehintz Gatzaga Araban. Eta Arabarrek kale, Gipuzkoan dago. Hortxe mugan. Bai. Bedia Bizkaian. Jon Martin? Altzaga Gipuzkoa. Oierri mai. Ekora Araban. ETS taldearen egoitza. Gutxi Nafarroa beran. Oztibarren. Osondo? Hiriburu Lapurdin. Osondo. Azkena? Komodina. Komoina dukazue? 150 puntu beraz. Jon eta Martinen markagailu da. Eta hirugarren errondan, adi, Nafarroa behereko udalerriak dira. Donapaleu, Eleta, Akamarre, Bidaxune, Azparne, Donibane Garazi, Aierra, Aldude, Barkoxe, Orreaga eta Baigorri. Nafarroa behereko udalerri bat. Venga, Jon, Martin. Donibane Garazi. Hiriburua, era? Azparne. Lapurdin dago. Aritz eta Lier. Donapaleu. Herririk populatuen, hau. Bidaxune. Ondo. Aritz, Lier. Orreaga. Ai. Orreaga eta ai. Nafarroa garaia. Jon eta Martin. Baigorri. Eliza zoragarri horrekin, 40 puntu planto egiteko aukera, edo... Planto, bai. Venga, planto! Izpixia batekin, ozondo 40 puntu. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu, 280 Gasteizen, Lurrek eta Maiderrek, 540 Durangon, Hondarribian, 510 puntu. Lur eta Maider. Begira, txalo zaparra dazue eskenia. Hauxe, bosgarrena izango da zuen azkena, ez da ibiluide makala. Bosgarren saioa gaurko esan bezala, 850 euro suratu ditugu. Zer moduz? Oso gustora. Bai. Esperientzia polita izan da. Bai, oso polita. Horrela zerbait bereziki azpimarratzekotan, Maider, gustatu zaizue zerakipa. Bai, osea, ninago itxoitera berde, amamak ikuste unian, aurpegia telebistan. Ze, ona, lurko goratuko dugu gainera, aizpa orden kontua, momentu baten familiak batu direlako, ez da? Bai. Kasuan, eta orain aiztetxu, eta miluzea etorrita. Bai. Pozik, ez da? Bide batez, Maider, jakin amama begira dagoela orantxe. Orduan, zesango diogu. Asko maite duela, eta... Bai, ez dakit. Amila esker, bikote. Zoragarria izan da zuek ezagutzea. Eskerrik asko! Bigarren fasera, Aritz eta Lier. Ondo, ez da? Ondo. Lanak pina eginda. Bueno, Jon, Martin. Jon eta Martin.
zemuz, bikote? Karki. Ondo, pozik. Zemat emozio, ez da? Bai, gutxinez lehenko fase ja pasa dugu. Hau ospatzeko bihar, kafetxo bat. Eta, bueno, ikusiko dugu, pizkanaka, ospakizunan gazi aurretik noski, sokatira datorreta. Zuek erantzuten lehenak, Jon eta Martin, ados? Hartu lekua da, eta guazen, sokatira. Denbora, ze udalerritan dago Madariaga dorrea? Lapurdi. Busturian dago. Zein emakume aktorek aurkezten du eztanda saioa? Paso. Barbara Goenagak. Zenbat izar dauzka Txinako banderak? Bat. 5 dauzka. Zer ezin du jasan fotofobia pairatzen duenak? Argazkiak. Argia ezin du jasan. Zein katu arrazak du gizako eskultura ospetsu baten izena? Paso. Esfinge katuak. Zein irakasgaitan ezagutu genituen Platon, Kant eta Hume? Filosofian. Zein animaliaren izen zientifikoa da Canis latrans? Txakurra. Koiotea. Zein da ezkurdia pilotari arbizuarraren izena? Joseba. Zestoako zein aktorek idatzi du Martin Martina trilogia? Paso. Amankai Gazainagak. Norekin batera kaleratu zuen Olatz Salvadorrek Zerbaiten zain abestia? Izaro. Izarorekin. Zer adierazten du Neo aurrizkiak? Berria. Oso ondo. Ze dantza talderen ikuskizuna da Festamentua? Paso. Dioteronen semeak. Zenbat minutu daude 3 ordu laurdenetan? 45. Eta zein politikariren izena da jaiotzez Angela Dorotea Kastner? Paso. Angela Merkelena. Jarraitu Pantxo eta Peioren abestia. Trailara. Lepoan hartu. Zein surflari iruindar da Surfin 360 saioko protagonista? Paso. Xabi López. Zein herrialdetan dago Nuremberg hiria? Alemania. Alemanian dago. Zein 2 kolore dauzka Bilboko banderak? Gorria eta zuria. Oso ondo. Zein argitaletxeren eskutik argitaratu zen Batmanen lehen komikia? DC Comics. Eta zein punk talderena da London Calling diskoa? The Clash. Oso ondo. Zein udalerritako inauterietako pertsonaia da Markitos? Zuberoa. Zaldu ondokoa da eta... Ondo, Jon eta Martin! Eusten, sokatiron bai? Bueno, ezin finalera selkatu, baina nik uste helburua beteta, ez da, hasierako, Bai. Jon, selkatzi izango zan? Bai. Etorrita selkatu? Bai, horrekin po. Martin, gustora? Bai, urren azti nobeto. Ondo, ederto, zuk guzuen zaino ongo, gara? Ez utxik egin, Bai, gote! Ondo. Bierrek eta aritzek abestu dute. Tralara. Lepoan hartu. Segi aurrera. Hori segin dugu. Bai. Eta orain ja. Lepoan zaku hartuko banu. Segi aurrera Australia arte. Pantxoa eta Peio. Lier eta aritz. Gaur biluzen jokoan. 53.400 euro. Ondo, lepoan hartu eta segi Saloura ere bai. Altxasuko gazteak animo. Aupa, zerrik asko. Saloura bidean, antza. Poliki, etxeko deialdia. Etxeko sofan lierretaritz miluza ikusten orain arte, orain beste aitaseme batzuk egongo die, eta etorriko dira besteak. Besteak beste, zuei deialdi egin gurekin bat egiteko, hemen guztiok konektatuko gara aplikazioaren bidez. Nola baiti jazki? Esan? Ia lotura bideratzen dizudan. Esan? Lierretaritz nabarmen, azken urtetan gainera, Miluzeren parrokiakoak. Lierraritz. Zenbat alditan egon zari sofan Miluzeri begire? Bata bestin onduen? Asko. Asko. Orain, mentxe, platoan jokatzeko aukera sorteon, eta bitu, gure parrokiako kide eskertuko dugu. Estatu laiko bat, zer izango litzateke? Ez dagoela erlijiorik, Banatuta daudela, erlijioa eta erakunde erlijiosoak eta estatua. Akonfesionala, zer izango litzateke? Ez du erlijio ofizialik, baina loturak izan ditzake. Instituzio erlijiosoekin. Bestelako galdera bat egingo dugu. Sorteon, estatu konfesionalak, hau da, erlijio ofiziala duten herrialdeak dira, denbora.
Turkia, bai edo ez? Mongolia? Danimarka? Paraguai? Sudan? Somalia? Malaisia? Grecia? Un segundo. Costa Rica? Ecuador? Pakistan? Zenbat? Egiaztatu egingo dugu? Sei. Sei akats? Zintzuk bai, India bai. Pakistan. India? Zakit. Sudan. Bale, hor lau. Costa Rica. Ecuador. Hiru. Egiaztatu bestela. Paraguay. Ya está. Zortzi, zeuden sei, egin dituzu bi gaizki. Bi gaizki dazkatu hemen, bi gaizki. Nik esan gotun bi hauek gaizki. Eta bain. India. Bai. Malasia. Bai. Somalia jarri baitare. Somalia jarri gaule, no? Ez. Jarri. Bat, bi, hiru, lau. A ber, egiaztatu dazu, dakazu bat faltan. Venga, zenba bat. Bost. Bostakats? Bale, a ber. Omerdia sei alduntan. Eta guaz? Bost guaz? Bai, baina zein fijo. Dinamarka, Dinamarka bai. Zakit, Grezia bai jarriko nuke. Baina, tienes que quitar, kendu inberrituzu bargatu. Zakit, ja, liger galdutan hau. Vale, a ber. Ni Grezia ez, Sudan. Pakistan jarriko nuke. Ecuador baitare, katolikoa. Ja, ezin dugu. Hiru, sei, alde zaldatu. Holatxe. Lierretaritz, urrezko galdera. Hauetako bi monarkiak dira, denbora. Monarkiak. Alasia. Dinamarka. Bai. Zemuz? Bueno. Ez, txarto, galdutan. Hobeto egon gara. Hobeto egin daiteke. Bai. Parrokianoak izateko, bueno. Gauzei galdi berean Lierrek, momentu batean gogoratu dela, Eliza honetan, ezin dela gaztelera zitzen. Ja, bai. Blasfemia! Ondo. Bai eskoremuan Pakistan, bai? Islama da. Erlijio ofiziala. Bai eskoremuan Somalia. Erlijio bera. Bai eskoremuan Malaisia. Konstituzioaren arabera, Islama ere hemen erlijio ofiziala. Ez eskoremuan Paraguai. Naiz eta erne, biztanleriaren 90% gora katolikoa izan, estatu akonfesionala. Ez eskoremuan Sudan. Lehen Islama, erlijio ofiziala baitzuten, baina 2008tik aurrera ez du erlijio ofizialik. Bai eskoremuan Costa Rica. Katolikoa. Herrialde katolikoa ofizialki bai. 300 euro. Lierreritz nolakoa da banaketa? 150 edo... Kantidadietan zeur asko lierretzak. Elizari pixka bat. Ez, Elizari. Laikoa gara, hortan, bai. Alkilerko pixua horreintzeko. Hori da. Ez eskoremuan Mongolia. Hemen biztanleriaren gehiengoa budista da, baina ez da erlijio ofiziala. Ez eskoremuan Danimarka. Zuzena da? Gustez gaizki. Hortxe ba! Erlijio ofiziala Danimarkako Eliza Luterano Evangelikoa dute. Grezia baiezkoan jarri gero kendu, baiezkoan behar genuen, Greziako Eliza ortodoxoa baita, erlijio ofiziala. Indian gehiengoa hindua da, baina ez da ofiziala. Ekuadorren gehiengoa katolikoa da, baina ez da ofiziala. 350 euro, Lierreritz oso ondo hasi gara. Bigarren eguna zuentzat gurean eta lehenengo finala. Bai. Urrezko galdera zer gertatzen da? Ia Lierreritz ikusle finak izan da. Zer gertatu alda hemen, orain? 1.000 euro. 1.000 euro irabazteko aukera.
Horretarako zer gertatu behar da, Lier? Bisek asmatu didezela. Bat asmatuta ez, biak asmatu behar dira. Galdetu dugu, urrezko galderan, hauetako bi monarkiak dira. Zalantzak? Bai. Zeri gara errezatzen, barruti. Kasuntan ondo A konfesionak. aitaren eta semearen izenean, ezta? Bai. Zalantzak dituzue? Bai. Ziurtasunak da dituzue? Uste Dinamarka ondo dagoela, eta zalantza dauka Greziarekin. Nik ez dakit. Lier eta Aritz, urrezko galderak 1000 euro gordetzen ditu. Bi erantzunak zuzenak izan beharko lirateke. Eta Danimarka, Malaisia, monarkiak dira. 1000 euro banatuko ditugu. Bai, Pasando, Lier eta Aritz, Bizan! Lehenbiziko finala jokatu, 1000 euro zuena dira. Segi bi luzeko izan. Hau pastu, ondo! Etxeko iezkatik asko hortxe gotiarren, musio handi bat